Iñaki, gaurkoan pizka bat gaiztak izango gara, Ez beldurtu gure gonbidatua. Beldurtuta ni nau, Ze gaur Zulo dago beldurriago. jolas pikante bat. Hemen ditugu 3 saltza ezberdin, pikante gitxienetik, pikantenera, eta guk egingo dizkizugu galdera sorta batzuk, eta bitartea joango gara jaten hauek. Venga. A ber, baina ondo Hori baino guzti, gehiago. Ondo guzti dut. Hau da gutxien, ez da Iñaki, gutxien. zuk? Ez da gutxien, haue. Bada pikantea, No, Dios. Zein da, probatu duzun janari pikantena. Hain orain mornitulta sufritzen dago, nik uste dago Negarrez ja, Bai, nik pentsatzen ona, baina gehiago pikatzen, No, jo, eser jarri duzu hemen. Vale, plater pikantena, behin Robert Grill mexikar influencerran pertsonatekin grabau non, eta beak Mexikotik ekarritako piper batzuk probau nitun, eta hasiera baten sartzeakon, goxo bat zegoen, enon ezer nabari, baina 5 segundutara, kakata. Niri kostatzen zait, Bai, zuri, baina gehiago kostatzen ari zait. Dios! Entzun dut esnea dela onena, Bai. edatekotan ura baino hobeto. Esnean koipek egiten duena da, gelditu. Ura erango bagenu, pikante hori ez darria jungoritza guke, eta koipek, ekilibrau egiten du, eta bukau egiten du. Bale, zer, bagoaz bigarrenarekin. Jode, fuerte hartu zu, Ai ama, ai ama. Ara. Bueno, Hau oso ondo. Hau gehiago jango dut eta dena. Ez dut, heldu dala momentua, Ez, nire ez. ahoa ere bai, ja baretu da. Momentua da, Animatuko momentua da, da. animatuko. Hirugarrena, pikantea Derrigorra jateko. dau benetan. Bai, derrigorra da, guk asmatu dugu. Ja, venga. Berak ez pasuen ez dago, bueno. Ez nez ondo da, neo gehiago darko da igual. Nik ez nire gehiago, produkzio. Ez, uf, Bega, nik nahiko jarri dut, madre. bai, Ondo nau. Beste bat, trosbanipo egin barko, Ah. ni ezin esatzen geratu. Burutik txartu zauki, Orain bai ez da, orain bai ez da. Claro. Bai da, gero.